Bueno, egunon, mi esker etortzeagatik. Hau zago 2020 astear dago, eta programazio txukun bat prestatu dugu aurten ere, eta honea etorri gara zabaltzeko jaialdi hau, eta zuekin partekatzeko tarte hau. Mailan daukagu Mari Jose Tellería, Gipuzkoako Foru Aldundiko arduraduna, kultur saila, Lander Mujika, Ordiziko Kultur Zinegotzia, Jose Mari Karrere, narratzailea, eta Maider Altzelai, narratzailea ere. Eta ni neu Mai Gorostiaga Intuja Teatroko kidea. Besterik ez, hitza pasako dut, gure gonbidatuei, eta pixkanaka jungo gara osatzen zein da aurtengo egitaraua, eta bar. Mari Jose, nahi baduzu? Ongetorrizak Koldo Mitxelenara urtero moduan, eta eskerrik asko berriz esatia alako programa biribila eta zabala aurkeztiarren. Ona hurbildu naizela pentsatu dut hause mapa bat zala, ezta? Eta benetan hemen jasota dagoena zuen programa mapa bat da. Munduko mapa bat, gure herritxik hasitza, Ordizitik hasitza, eta hortik be eskerrak udalari hau dana eutxi eta sustatziarren eta bultzatziarren, baina hemendik besuak zabaldu eta hainbat aberriekin, hainbat lurraldeekin, hainbat kultur mugimenduekin lotzen gaituena. Hori batetik, eta gero bestetik, lotzen da bena bebai belaunaldixak eta ipoinaren inguruan, narrazioaren inguruan, kapasa da, familiak batzeko, umien gana hurbiltzeko, gaztiak erakartzeko, eta nola ez, kulturaren inguruan proiektua handi bat, eta bizikidetza, eta narrazioari lotuta dauzen beste hainbat balore, eta zaindu beharreko gure ohiturak eta gure premiak asetzeko. Beste barik zorionak eta eutxi. Mila esker, horregotegatik ebai eta laguntzagatik. Zinbestekoa da guretzat, babesa izatea horrelako abenturatan parte hartzeko, ez? Esan behar da ebai, aurten, herri berri batzuk sartu dira egitarauan, esate bateako, amezketa, arrasate, albistur errepikatzeo ebai, ataun ebai errepikatzeo, naiz eta gure bi zutabe handienak beti izan dira Tolosa eta Ordizia, ez? Tolosan 13 urte aurtengoa, eta Ordizin 12. Edizioa izango da. Ordizitik etorri da Lander Mujika, kultur zinegotzia. Gutzako plazer handi bat da, olako jaialdi bat Ordizin egitea, eta azkenen gaur egun mundu digital hontan, gure harremanak beti ordenailuz, mobilez, telebista zititugun mundu hontan, balorea eman barra zaio ahozkotasunari, azkenen komunikaziorako, artistan zako, eta horrek ahozago jaialdik horretarako asko laguntzen du. Eta horretako Ordiziko udalak laguntza emateko aukera eskertzen dugu. Honetaz gain, 7. aldiz, Ordizin ingo da ipuin narrazio lehiaketa ingo da Ordizin 7. aldiz, eta hemen finalistak aukera izango dute bakala ahozkotasun gala nagusin parte hartzeko. Eta honekin batera herritar guzti nahi dugu gonbitea zabaldu, azkenen ikusteko beste ekintza azken jaialdi honek dauken garrantzia eta xarma berezi dalako. Eskerrik asko egia da, lehiaketa hartzen ari da bere identitate propioa edo, oso gau politia pasatzen dugu lehiaketan, oraindik epea irekia dago apuntatzeko, 5 bat daude apuntatuta, baina oraindik lekua dago gure kontatu gurekin, ipuin lehiaketan parte hartzeko. Gainera, sari ekonomikoaz aparte, Intuja Teatroko beti beka bezala edo, horko finalistek edo irabazten dutenak, aukera ematen dugu urrengo jaialdian parte hartzeko, narratzen edo gurekin parte hartzen, ez dago sari ofizial bat, baina gu beti gaude hor bultzatzen, animatzen direna kontatzea, gero aukera daukate gure jaialdian parte hartzeko.
Adibide bat daukagu hemengo mailan, Maider Altzelai, lau urte parte hartu zuen finalista izan zen, eta, iaz eta aurten bai, irakaslea da formakuntzan, urtero apostu bat itengo formakuntzarekin, bai helduentzako formakuntza, eta umentzako ordiziko urdaneta eta jakintza ikastetxeetan. Maider Altzelai. Eskerrik asko. Bai, egitarauan beti be, ikastaruentzako edo formaziorako toki bat uzten da, eta aurten be, ni dagokit aurrentzako ikastaroa egitea. Berak esan moduan, Maiek esan duen moduen, urdaneta ikastetxean eta jakintza ikastolan 5 eta 6. mailako gaztiekin egingo dut. Eta prozesua izango da taldean ipuin bat prestatzea kontatua izateko. Orduan prozesu guzti hori bizitzen dute, horrek dakarren gauza guztiekin, entzutea ze garrantzitsua den ikastea, gorputzaren adierazpena, ahozkotasuna, eta hainbat gauza, ez? Eta politxa da, alde praktikoa ere egiten dute, eszenatokira igoko dira, eta taldean ipuin bat kontatu barrena jauregian ordizin kontatuko dute, eta izango dira kontalari profesionalen teloneroak. Eta, oso polita da, prozesua. Bestalde badago narratzaien dako, helduentzako beste ikastaro bat ere izango da. Carolina Rueda Kolombiarra dator, ikastaroa ematera. Trinkoa izango da, 12 ordutako ikastaroa. Martxoak 14 eta 15ean. Eta gaizki ez banabil, oraindik badaude lekuak parte hartzeko. Eta, ikastaro edo formazioen aldetik hori izango da. Lekua dago oraindik bai, 12 ikasleola gaude, baina plaza batzuk libre daude oraindik bai, talde osatu arte. Carolina Rueda aipatu dugu, Kolombiarra, aurten gure gonbidautak beti kanpotik ekartzen ditugu artista nagusik, euskal narratzaien ikusteko berai zer egiten duten, gero guk aplikatzeko edo ikasteko, eta baita ere, elkartrukea, beraiek ikusteko guk egiten duguna. Carolina Rueda, Kolombiarra, Efigeneia Krakidoni, Greziarrak, Celine Ripoll, Frantzia Polinesia, urterdia pasatzen da Frantzian bizi, eta besterdia Paskua boartean, berak ekarriko digu batez ere Polinesiako modu oso kurioso dakat, adibidez jakak dia kanta hauek egiten dutela rugbiko jokalari, hori berez, ahozko tradizioarekin asko dauka zerikusirik, tribuetan eta egiten dute horrelako kantak. Baita ere, Paskua uartean erabiltzen dute, gauza deitze direla, nola jola sauari batekin egiten dira saskitxok eta horrelako gauzak, hori esker mantendu dira ipuin batzuk belaunaldi figura bakoitzan pertsonaje bat dalako, edo leku bat osatzen da horrekin eta horre sortzen da istorioa, apoiatzeko istorioak ari horrekin, oso kuriosa bai, eta Celine Ripollek erakutsi lehenengo aldia estatuan, gaztelania badaki, ez ondo baino esfortzu bat eingo du ekartzeko bere lana. Badaukagu bai beste artista, Nikaraguarra dela eta Euskal Herrin bizi goain dela 10 urteola, Zoa Tamara Cuellar, Nikaraguarra, bere familiko, egon zan ja gure jaialdian, goain dela 5 urte, bere familikoa dia titiriteroak, Nikaraguakoak, eta berak nazten ditu, txotxongilok eta ipuñak. Eta, gero Euskaldun pilo bat, behar den bezala, urtez urte junden handitzen bai artisten kopurua eta oso posi gaude horrekin, horrek esan nahi du mugitzen dela. Agendatan askotan ikusten dugu oraindik ipuina daudela, zoritxarrez oraindik agertzen da bestelakoak espazioan edo, antzerki badauka bere espazioa, dantza ebai, eta gero kapitulu bat agertzen den jartzen du bestelakoak, eta hor barrun narrazio saio pilo bat. Pixkanaka lortzen dugu, bere espazio hartzen gure artea. Eta, aurten ebai, ospatuko da 4. aldiz, Euskal Narratzaien topaketa. Eta hor barruan urrezko kalabaza sariak banatuko dira berriro. Hitzaldi batzuk antolatzen ditugu urtero, eta koordinatzailea edo laguntzaile on bat, Jose Mari Karrere. Eskerrik asko konfiantzagatik. Urtero batez ere planteatzen da kontalari
mundu guztiak begira, baina batez ere kontalari horregatik nartzalien topaketa, elkartu, euskal kontalariak, eta baita ere nolaite teoria pixka bate ere landu eta urtero mai inguru ezberdinak, gai ezberdinak lantzen dira. Eta urten hartu dugu beste pertzepzioak, alegia gun pertsona normalok pentsatzen dugu ipuina berdin jasotzen direla, ezta? Mundu guztiak, baina ez da horrela izaten, normalean. Pertsona bakoitzak ezberdin hartzen badu, baina pertsona horrek baldin baditu beste baldintza batzuk, bai, fisikoak, psikikoak, holakoak, behar da nola jasotzen dituzte hori da, nola perzibitzen da hortatik. Orduan, aurten, haude Iñaki Carretero, behar da dislexikoa eta kontalaria ere, ezta? Ero Mikel Zagarzazu beha sindrome Asperger dauka, aktorea da ere, eta Peio Mindegia itxua. Orduan kontua da beraiek azaldu ezaten nola perzibitzen duten ipuinak entzutea edo kontatzea edo beste mundu horietatik. Guk ere ikasi dezagun, ze kontaleak askotan tokatzen zaigun, tokatzen zait sindrome de Down ikaslekin ipuina kontatzea, eta orduan zuk ere beste percepzio bat dakazu, ze reakzioak bestelakoak dira. Bestelakoak, nik bazen behin, Kanariasen, historia batek bazen mutiko bat, sindrome de Down zakana, barrez lertzen, eta niz nuen ulertzen zergatik. Nuen ulertzen, eta errepende galez, zer hartu du honek, ez nik ulertzen ez dudana. Eta behar bada, beste alde batzuetatik hartzen ditolako gauzak. Horren interesgarria da, bereak esplikatzea. Itxua dena, bakarrik entzun egiten du, eta kontalaritza ere bisuala da. Orduan, nola imaginatzen du mugimenduak, eta askotan nola imaginatzen dituzu paisaiak, nola imaginatzen zu koloreak, nola zu askotan suposatzutzat ematen duzun zerbait, berbada, gor batek nola hartzen du mugimenduak bakarrik usten dituenean, baina ez du entzuten, nola perzibitzen du zuk bialtzen dituzun ze informazio guzti horiek. Orduan, interesgarra iruditzen zaigu, beraiek azaltzea hori, beste pertzepzioiek nolakoak izatera guk ere ikasi dezagun, ez da, nola egiten den, eta hor. Eta uste dut oso interesgarra izango dela, hau, ez da. Eta humerean, Zelin Ripolle aktuatuko du ondoren, hori da egun osoko programa, eta, esplikatu Mike, Zelin Ripoll nola ekarriko digun Polinesiako tradizioa, ez da, eta hori interesgarra izango da, ahozkotasunetik nola horzen, eta euskaldunentzat gure kultura batez ere ahozkotasunean oinarrituta dagoena, azken 40 urte arte batez ere, ez da. Orduan interesgarria eta ikasteko ere, alako gauzak. Eta gero Urrezko Kalabaza saria, bazkari bat dago, eta bazkarian ostean Urrezko Kalabaza saria ematen da, eta urten pentsatu egokia izango zela ahotsak.eus proiektuari ematea, ahotsak.eus ahozkotasunaren testigantzak jasotzen ditugu. Bai, azarrak, nola jolasten zien, nola divertitzen zien, gaztetan, alako gauzak, eta batez ere euskalki ezberdinak, eta baita ere historiak kontatzen zituzten, ze kontatzen zituzten, eta nuzut ere kontalariontzat, ahozkotasunen narentzat da kriston proiektua. Kriston proiektua, ni askotan begiratzen dut zalantza ditu danean, nola esaten dago, nola esango zenuke hau, bestea, goatzen ez behin itzultzen, testua Madagaskarreko, historio batzuk, ez, frantsesetik. Eta bazegoen birigarroa, eta momentu batean esaten onomatopeia idazten zuen frantsesez, eta esaten zuen, kontxo, hau, euskeraz nola da birigarroaren onomatopeia. Oiarrarena, kukurruku, bale. Txakurrarena, batzu dau zaunk, edo txau, txau, edo, bien, bale. Astoarena, hori bakizu, baina birigarrua, iztariek jakingo dute. Horren esan, ahotsak.com, .eus, ahotsak.eus, azentzea, eta nun sartuko naiz. Karo, ezin duzu jarri birigarroaren onomatopeia zein den, ez?
eta historiak egongo dira, historiak, eta bazoen grabazio bat Xuberoko histari batzuena, eta hitz egiten zuten, kontatzen zuten, gauzak, eta historia, ziren Xuberakoa eta historiak gainea, ez? Eta hauek kontatzen zuten, halako batean nola joten ziren Espainalat juten gira, eta Aragoien, Zaragozan, eta ikusten ditu eta Birigarro. Eta errepente hor ikusten ditu, eta kontxo, jabalakatu nomatu behia, ez da? Orduan, esan dut askotan, bari tontakeri bat, baina rekurso izugarria da kontalarientzat euskeraz rekursoak izateko. Nola esaten den gauza, nola espresioak, eta ni uste dute saritzekoa dela, eta ni uste dut hauen lan, ez da, hautsa.com. Horregatik aurtengo kalabazazaria bere egintzat, ez da, urrezko kalabaza. Eta gero bazkaria, eta hori gero festa, eta bagizue, gauza guzti hau euskaldunak egiten dugu, bazkari bat eta festa bat egiteko. Hori da, ez da egiten diak italdiak eta gero aprotxatu bazkari, ez egiten du, bazkari baten behar dugu, bai itzaki bat behar dugu, eta horren. Eta ni uste interesgarria izango da egun hau, bai kontalarentzat, gerturatzen denarentzat, ez. Beste percepzio hori, ni bintzat pertsonalki, asko interesatzen zaiden zerbait da, eta ni uste dut ere kontalarientzat ere, edo zen aurre gainean jartzen den, edo zeinentzat interesgarri da. Bukatzeko aipatzea bai, guk deitzen duguna ekintza paraleloak edo beste disiplinak saiatzen gara gonbidapen bat egiten. Tolosan aurten adibidez, poesiara jo dugu pixka bat, Koldo Pla, Maite Mene, Pili Santin eta Fabian Aizeburu, olerkiak eta irakurriko digute eta konpartuko digute bere olerki mundua edo, poesia mundua. Eta hor dizin, magia, joko da berriro kaletara, plaza nagusi eta Gargartza plazara, 3 mago handiekin, David Blanco, Asier Kidam eta Diego magoa. Eta baita ere zirkoa, Kizirke konpainia, Burgosetik etorriko da artista gonbidatu bezala lehiaketan delikatuz gunean. Uste dugu programazioa anitza, disfrutatzeko, ikusteko teknika ezberdinak, sakontzeko gehiago ahozkotasuna zer den, eta zer dago arte horren barruan. Azpimarratu nahi dut arte hitza, hitz egiten dugunean ahozkotasunari buruz, arte bere esparru hartu behar du, pixkanaka ari gara, baina askotan ematen dula estankatuta gaudela pixka bat. Gora ahozkotasuna, gora gure artea. Es el arte morirte de frío.